Hamargarren ipuina. Lehoia, basurdea, zezena, tastamea. Aurkitzen zen lehoi jauna zarraz gainetik gaixoa, argala eta aginte gabea. Urreratu zitzaion basurdea eta diotza azerrez eta gaitz naiz. Adizkidea, etzaitaztu nola beti zure iezi ibioi nintzen gaztea zinenean. Ez dutasun gogorretan ipini ninduzun, ez gutxitan, eta gogoan daukat nolako zauria egin zenidan, eta oinak harinagoak izan espanitu aldapetan, zure zabelean egozia izango nintzen. Hau esan da, ekin zion hortz gogorrekin lehoi argalari, eta laga zuen mankatuagoa. Heldu zitzaion geroago zezena, eta honek ere, egin zizkion epai edo zauri handiak bere adarrekin. Agertzen da azteme bat, eta jo zuen atzeko oinekin bekokian, eta egotzi zuen lurrera. Eritu eta hil ezinik, odola alde guztietatik zeriola, dio lehoiak negarrez. Enez zori gabea, nire indar eta osasunaren jabe nintzenean, urte gutxiago nituenean, abere eta lau oineko guztiek begiratzen zidaten lotsaz eta beldurrez. Nire aurrean egoioi ziren buruz bera ikaraz, norra usartu nire aurpegia begiratzera, nire izenak sartzen zuen izua, baso guztietan, nire eskuan zegoela txitzarri harrapatu eta irenztea, izanik ni bihotz biguneko eta errukiorra, lagatzen nien paketan orain banatu nautenei, enuen inoriltzen nire gogoz eta gaitziritziz, eta bai bakarrik behar nuena, goseak endu eta bizi izateko.